Gaur egin duguna izan da Euskararen makilaren ekitaldia. Urtero antolatzen dugu Euskararen egunaren inguruan. Aurten omendu nahi izan ditugu Euskaraz idazten eta itzultzen dutenak kolektiboa omendu nahi izan dugu. Eskertu nahi dugu Euskararen transmisioan egindako lan itzela. Guretzat, komentatu da moduan ohore handia izan da, jasotzea transmisioaren lekuko Basal Herrina Elkartearen eskutik. Ze, urte luzea daramatzagu herri honetan idazten, isilian eta nolabaiteko errekonozimendurik gabe eta postasunez beti gaitu aitorpen edo errekonozimendu moduko honek. Nik uste dut gaudela pizkunde garai batean. Orain bagaude 3 belaunaldi batera idazten eta estilo eta formato guztietan idazten ari gara eta horretarako nik uste dut oso garrantzitsua dela adibidez Aiaraldea egiten ari den lana. Nik nire garaian oso berme handia izan nuen ere AEKaren aldetik ateratzen genuen aldizkari edo fanzine bat Zaila deitzen zena. Nik esango nuke gaurko Aiaraldea aldizkariaren aurrekaria izan zena eta han eman nituen lehenengo pausuak idazlea bihurtu baino lehen. Orain arte, urte osoan, Berbotza eka euskaltegiak zaindu izan du Euskararen makila, iaz izan baitziren haiek omenduak, eta aurten lekukoa pasatu diote kolektiboari. Makila geratuko da liburutegian, liburutegi publikoan, Ledioko liburutegi publikoan, eman diguten beste oroigarri edo arekin batera.